askotan hemengo frailiak eta ziren ara hizkuntza ikasi, baina atzekaldeko asmoa zen kristautu jende hori Elizara eruan, da hori danat, baino Pedro Hilarion bera, gero ona etorri permiso batian, da gazte zala, Durangotik Bilbora Soiala trenian, jauzi eta hile egin zan. Halako zoritxar batian, 58 urtekin, eta haren arrastorik ez da egon, orduan bere figura ere zentzuetan metafora bat da, ez du jakin olako gizonik eukidun gure artean Abdelkrim bere-beren lider independentistak goraipatuta dago karta batian, zehazki bere liburua gizon honena hemengoa zan garaikoa inok ezagutu orain arte, eta hori da gure historia, ez? Ara joan, objetiboki izan liteke interes imperialisten alde, zauzela, baina gero lan hori egin da beste bateko ostu bere izenian firmatu eta gizon hau ustekabian hil eta inun agertu ez. Jose Lertxundik eukidau hortan oihartzuna handixa, ez? Eta hortik abiatuta ailegatzen da liburu hau bazter askotara, Apokalipsis Now, zein ez dakit Konrad, milaka izen agertzen dira eta ez ustekabian, danak ari batea eta gogo horreaz bebai, kontra dena gutxienez ahobikoa izaten dela, norabide bikua behintzat bizitza honetan eta ideologikoki bebai. Eta gero nik uste dut, hau ja, gero eztabaidarako gura hauzu edo, pentsatzen dut batzuetan, hemen ezin egonak eta erbestean bizi beharrak gauza batzuetarako bederen, ez eguneroko bizitzan, baina zorroztu egiten dabela begisa eta pentsatzen dut hemen esaten ditula zenbait gauza euskal literaturaz edo gure egoera normalizatu honetaz, hemen eguneroko bizitzan gabiltzanok ñabardura asko barik esan ezin genitzazkenak. Batzuetan distantziak egiten dago gauzak argixago erakutsi, naiz hori kontradiktorio iduritu, eta iruditzen zait baditula burutazio oso politiak geu normalizazioa ditzen duguna, gure mutiko denboretan zitako da, zazanik ez eskolan euskera zentzunezkeo gure zigorra hartzen genuen eta hori dana, baina oin guztiz beste kultura batian gaude, neskamutikoak euskera zazten dira, baina normalizazio horrek areagotzen ditu beste kontradizio batzuk eta horien artean portaerak, zelan beharrezkoa dan literaturan zehozer egin baitzuli izatea, euskeratik erderara, baloratua izateko, horako kontradizio oso nabarmenak, baina aipatzen dira eta hori denak jaso behar dira nire ustez aurreko partearen hildotik, eta gaur egun Argelian bere-bereak ez dira ezer, independentzia lortu ebein, baina kultura hizkuntza ondio frantsesa da, eta bigarrenik arabiera, eta bere-bereak ez daukate lekuri gino. Isisa ez da libururik argitatzen munduan, esaten denez bere-beren gehixenak Parisen bizi dira, Marroko baino gehiago, edo euren lurraldetan baino gehiago, eta horre pentsa handia emuten dago, ez gabiltz kontzientzia bako jende bati buruz, baizik eta oso jende zentzudunak eta bere aportazioa gura egin gura dauena mundu honetan, baina erabakitzen dute hori badala frantsesan bitartez egitea, euren hizkuntza baztertuan egitea baino. Eta gauza guzti horiek harira ekartzen gara liburu honetan. Nire ustez gaur atzea hartu dut, atzea bai, eta benetan dozein horri aldetik atara eta izugarrizko burutazioa da. Oso behigarria egiten dutian batzuk, eta